τραπέζι. Bueno, hau da galo martillo de la pera. Donostia artua. Badakera jatorri zara barra da, baina donostia. Berak zenbait... Berak zenbait lan argitaratu bat ditu ja da. Horietako bada txalapartaren oi hartzuna 2006an. Gero ondoren etorri zen musutruk, hori agian zuen gau normaiten ezautuko zuen. Musutruk da Albertanian 2009an argitaratu zuten da balizko negoziazioa eta euskaldunon artean. Eta gero, idatzi berri du, en liburuaren izena da, Euskaldunon Komunitatea independentziatik haratago. Eta honek sari bat jaso du. Arabako Diputazioko saria, hain zuzen ere, Bezerro de Bengoa saria, urte honetakoa. Eta, bueno, berak liburu honen mamia edo azaldu nahi du hemen, bai? Pentsatzen dut, berak, aurkezpena egiten duenean eta azaltzen duenean, gero aukera emango digula elkarrizketarako, ez du? Orduan, ba, bueno, gero baita ere esan, bere azalpena egiten ari denean, ba, pare bat edo hiru abesti kantatzea, guk denon artean kantatzea nahi du. Arrazoia da, ba, abesti horiek, ba, bere iritziz ba, esanguratsuak izan dira, ba, berak duen diskurtso horren barruan. Bai? Eta hor nahi du, ba, denon artean horre eman dizuegun horri horretan agertzen diren abesti horiek, ega zer moruz konpontzen garen, horiek kantatzea. Eta nik besterik ez dut esango. Berari ez dugu diogu. Bai. Bueno, liburuen mamia da Euskaldunon festa. Eta nola bai, festa hori gau arkezu nahi dut. Adar suerte dudan eta gustatzen. Bueno, gabon eta eskerrik asko etorri izan da. Eta da ziko nahi. Ez gara katalanak gure nazioa Nafarroa edo Euskadi Euskalduna ez baita. Hori da, hain zuzen, gure nazionalismoaren gabezia. Nafarroa edo Euskadi ez da Euskal Herria, Nafarroaren edo Euskadi duren gehiengoa erdelduna baita. Herri batek estatu bat sortu behar du bizirik irauteko. Hori da mundu osoan zehar mendebaldeko zibilizazioa inposatu duen legea. Lege horren arabera, estatua sortzeko gai ez den herria desagertzera edo beste mendean egotera bizitzera kondenatuta da. Bide hori, independentziaren bidea, guretzat ere irekita dago. Litekena da gure estatu independentea sortzea, badugu botere ekonomikoa eta politikoa hori lortzeko. Katalana gabina, estatu hori nahikoa litzateke euskaldunon bizi iraupena bermatzeko. Tamalez, esan dudanez, Nafarroa edo Euskadi ez da Euskal Herria, eta Nafarroko edo Euskadi estatu independente horretan euskaldunon nagusitasuna, hau da, euskaraz bizitzeko aukera eta eskubidea ez dago bermatuta. Guretzat, euskaldunontzat, estatu subirano bat lortzeko arrazoi nagusia euskara da, edo euskaldunon komunitatea da. Gure hizkuntzarekiko atxikimendua da sentimendu independentistaren motor nagusia. Baina aldi berean, euskara da trabarik handiena independentzia lortzeko. Izan ere, espainolek edo argentinek. Euskararen inposizioaren mamua astintzen dute bide hori harriz eta oztopoz
betetzeko. Ez gara katalanak, horregatik euskaldunon artean nazioa sortzeaz gain, euskaldunon komunitatea eratu ere beharko genukelako iritzia zabaltzen hasi da. Gure gabezia eta ahondade linguistikoak komunitate horren irudia sortu du, nolabait esateko. Jakin beharko dugu irudi hori komunitate horren irudia basamortuan erabiak sortutako gezurrezko isla espejismoa den, ala benetako oasi baten irudi. Eta ja, hasiko gara bidea. Ibai bat nabigarria egiteko dio kontakizun txinatar batek, bi bide daude. Bata, arri-sarri eta oztopo-oztopo ibaiaren ohea garbitu eta irikitzea. Bestea, ibaiaren urmaia igotzea. Arri-sarri kentzea edo urmaia igotzea. Euskararen biziraupena garbatzeko harriak kentu eta oztopoak gainditzea ezinbestekoa da. Horregatik, legeak eta ohiturak aldatu behartu. Hori guztia, boterearen, politikaren, estatuaren eremuan ematen da. Eta horren barrua, soziolinguistika ere kokatzen. Baina, hasieran esatu dudanez, alde horretatik gure egoera ilun samarra da. Euskaldunok harri jasotzaile bikainak omen gara, nekaezinak eta tematiak, baina erdeldunak nahita edo nekabe, behin eta berriro, harri eta oztopo gehiago jartzen dituzte gure bidea. Nahita edo nahi gabe, askotan nahi gabe, erdeldunek, abertzaleak edo euskararen aldekoa izan arren, harri eta oztopo horiek jartzen dituzte. Horregatik, urmaia igotzera behartuta daude. Urmaia igotzea euskaldunon komunitatea osatzea da. Gure komunitatea osatuz gero, euskaldunon entusiasmo piztuz, politikaren eremuan, soziolinguistaren eremuan gertatzen diren prozesuak erraztuko eta azkartuko ditu. Arzuagak, argian, joan den azteko argian uste dut, dioenez, euskaldunak erresistentzian maizu gara, baina nagusitzen kale egiten dugu. Soziolinguistikoaren bidea, nolabait esateko, erresistentziaren bidea da. Ezinbestekoa da, baina nagusitzeko ez da nahikoa. Gure herrian nagusitasun linguistikoa lortzeko komunitatearen bidea ireki behar dugu. Bilatzen dugun komunitatea funtzean herri indigenek defendatzen duten komunitatea da. Ez gara indigena, gale. Horrek esan nahi du, jatorrizko komunitateera daraman bidea ahaztu ditugula. Zibilizazio kristauak zehatzago esan da, bide horren arrasto guztiak ezabatu ditu. Hala eta guztitzere, galdera da, bide guztiak ezabatuta daude, edo zirrikitu bat dugun nolabait bide hori aurkitzeko. Aurkitzen dugun, nolabait zirrikitu hori edo bide zidor hori jaia edo komunitatearen bidea aurkitzeko. Barkatu, baina.
jesuita eta karaibe. Karaibeak dira guaranien apaizak edo gidari politikoak, biak. Ezaguna da, jesuitek sorturiko erredukzioen historia. Jesuitek, ezagutzen duzue, pelikula bat ere, igual ikusita La Misión edo, ba. Jesuitek guaranien biziraupena bermatzeaz gain, hizkuntza eta kultura, musika eta kantuak, errespetatzen zituzten. Hala ere, guaranien hainbat gidare erlijioso, gidari erlijioso eta politikoa, politikoen, barkastu, karaibe, deitzen ziren, bortizki erantzun zieten, eta haien kontra errebelatu ziren, altzatu ziren. Arrazoia hau zen, jesuitek hizkuntza eta kultura errespetatzen zituzten, baina guaranien jaia faltsutu, ordeztu, eda desegiteko asmoz. Karaibea ziren hain zuzen jai horren zaindariak, eta garbi ikusten zuten basatiak eta primitiboak izan arren, basatiak eta primitiboak, batzen artean, eh? Basatiak eta primitiboak izan arren, guaranien jaia desagertuzkero, haien hizkuntza eta kultura, haien herria ere, desegingo zutela konkistatzaile. Ez zeuden oker, komunitatearen gune sortzailea jaia edo festa baita. Izan ere, jatorrizko komunitate hori komunitate hori jai baten inguruan sortzen da. Hori da hain zuzen komunitatearen bereizgarria. Boterean eremuan ordea, osea, este politikaren eremuan ordea, lana da erdigunea, eta lanaren inguruan osatzen da eremu politiko edo botere eremuan. Hala bada, euskaldunon komunitatea sortu nahi izan ezkero, jai hori antolatu eta ospatu baino ez genuke egin behar. Hala bada, euskaldunon komunitatea eratzeko ez dugu